Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zausua eta gure pekatuak barkaturik eraman ditzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoinuz, jainko gure jauna, egin ditzala zure laguntzak beti alai zure salbutzuan, ondasun ororen iturri zaren horri emanak baizitzea baita guretzat, egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure Sane Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zuregin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apokalipsis liburutik. Hau da jangoikoak Jesu Kristori agertu ziona. Honek bere zerbitzariei adierazi dezaien aurki gertatu behar duena. Hori jakinarazteko bere aingerua bidali zion Joani. Honek ikusi duenaren berri emanez, aitormen egiten dio jangoikoaren hitzari eta Jesu Kristoren aitormenari. Zorionekoak profeta hitz hauek irakurtzen dituztenak eta entzuten dituztenak, eta hemen idatzitakoak betetzen dituztenak. Laister da garaia, Joanek Asiako 7 elizei grazia zuei eta pakea, badena eta bazena eta badatorrenaren izenean, eta haren aulki aurrean dauden 7 espirituen izenean. Jaunari entzun nion, neri esaten, Efesoko elizaren aingeruari idatzi ezaiozu hau. Ona zer dioen, 7 izarrak bere eskuineko eskuan dauzkanak, urrezko 7 argi mutilen artean dabilenak. Badakizkit zure egintzak, zure lanak eta zure iraupena. Badakit gaiztoak ezin jasan dituzula, aztertu dituzu apostolu ez izanik, beren burua apostolu egiten dutenak, eta gezurti arkitu dituzu. Baduzu iraupen eta nire izenagatik nekeak jasan dituzu, baina nekeak ez zaitu beraitu. Badaukat ordea zure kontra zerbait, galdu duzula zure lehenengo maitasuna. Oroi zaitez bada, nondik erori zenan, bihotz berri zaitez eta itzuli lehengo egintzetara. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Bai doatxo gaiztoen asmoei jarraitzen ez diena. Bai doatxo gaiztoen asmoei jarraitzen ez diena. Bai doatxo gaiztoen asmoei jarraitzen ez diena, pekatarien bidean ez da bilena. Lotxagabeen batzarrean esertzen ez dena. Bai doatxo gaiztoen asmoei jarraitzen ez diena. Ostera, jaunaren legean atsegin duena, gauta egun haren legea hausnartzen duena. Bai doatxo gaiztoen asmoei jarraitzen ez diena. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan Jesus Jerikora hurbildu zenean, itsu bat zegoen bide hartzean eserita eskean. Jendetza igarotzen sumatu zuenean, zer zen galdetu zuen, eta esan zioten, Nazareteko Jesus dijoa. Itsuak orduan deadar egin zion. Jesus, Daviden seme, erruki zakizkit. Aurrean zekoa zenek haserre egiten zioten isilerazteko. Harek ordea, orduan eta deadar handiagoa egiten zuen. Daviden seme, erruki zakizkit. Gelditu zen Jesus eta ekar zezaiotela agindu zien. Urreratu zenean, honela galdetu zion, zer nahi duzu nik zuri egitea. Eta itsuak, jauna, ikus dezadala berriro. Jesusek orduan ikus ezazu bada,
zure sinisteak sendatu zaitu. Berehala hasi zen ikusten eta atzetik zihoakion Jangoikoa goresten. Eta herri guztiak ere hori ikustean goresten zuen Jangoikoa. Jaunak esana. Gaurko ebangelio honetan, beste askotan bezala, agertu zaigu Jesusek nola egiten zituen ezaugarri harrigarriak, mirariak, eta baita ere agertu zaigu nola gerturatzen ziren eskean beregana. Jende asko aiatzen zan Jesusengana, eta berak ze estimatzen zuen askotan agertzen zaigu ebangeliotan. Eta lehenengo gauza estimatzen zuena zan humiltasuna. Ez esikituz bezala, ez txantajea eginez bezala, ez berari zerbait inposatu nahi ez bezala, baizik eta humiltasunez eskean erribuka zetorkion jendea. Hoixe estimatzen zuen Jesusek, halako jarrera humila. Bestetik, izugarri estimatzen zuen baita ere konfidantza. Berarengan agertzen zuten konfidantza. Askotan, beregan etortzen zidan gauza izugarriak eskatuz. Eta Jesus ohartzen zen pertsona horiek benetan konfidantza sakona zutela berarengan. Esate baterako, baita kanpotarrak ere, zenturion famatuak nola esan zion, esan zazun hitz bat, eta nire morroia sendatuko da. Eta Jesusek hoixe ikaragarri estimatzen zuen. Gaurkoan ere, ohartzen gera, itsuanek, eta pentsatu dezakegu ze egoera txarrean egongo zen gizon hura, bide ertzetan, diru eskean, inalak eginez bezala, oso laguntza gutxikin seguru asko, baina aurrera segitzen zuen. Eta aikuzturarik Jesus bertatik igarotzen ari zela oihuka hasi zen. Jesus Nazaretarra edo Daviden seme erruki zakizkik. Eta isilerazten zutenen aurrean are eta behar handiago egiten zuen Jesusek entzuteko. Konfiantza zuelako Jesusengan. Horregatik, Jesusek agertzen digu, berak sentitzen zuen konpasioa. Norbait ikusten zuenean, sufritzen ari zena. Eta humiltasunez, konfiantzaz, fedez zerbait eskatzen ziola, ikusten dugu ebangelioan, Jesusek hori gauzatu egiten zuela. Bere ontasuna eta bere ahalmena erakutsiz beste mirari askotan bezala. Horregatik, esan zion itsu hori sendatu zuelarik, miraria burutu zuelarik. Ikus ezazu bada, zure sinismenak sendatu zaitu. Eta erakutsi nahi dugu baita ere gauza handiagoa dela, sinismena gauza handiagoak direla, gauza espiritualak, baina baita ere askotan oso lotuta egon daitezkela. Eta berarentzako ere eskatzen zizkioten favore material horiek, osasun, esan genezake, mirari horiek, baita ere Jesusek estimatzen zituela, ikusten zuelako pertsona horiek sufritzen zutela, oso egoera txarrean zeudela, eta berak ikusita bere fedea, ikusita bere konfidantza, ikusita ze humiltasunez eskatzen zion Jesusek ematen zien pertsona guztiaiei bihotzetik. Guk ere eskatzen diogu Jesusi ikasi dezagula pertsona haiengandik berarengana modu hortan gerturatzen, konfiantzaz eskatzen, fedez, humiltasunez, eta bestaldetik berarengandik ikasi dezagula baita ere guri eske datorkigun jendeari laguntzen, halako konpasioa sentitzen, ez bihotz gogorrak eta hotzak izaten. Eta egin dizagun orain eskariak. Eskari ezagun, bereziki gaurko egun honetan, halako dagoen krisialdi ekonomikoak gehien kontatzen ari den jendearen alde.
harki dezatera laguntza ingurukoengan justizia gertatu dadin eska dezakegu jaunari. Eta gure irakien alde eskatuko dugu gaurko Meza Santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Alberto Martinez eta Marisol jauna bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezakegu jaunari. Entzun eta ona, bihotzez egiten bizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Atsegin bekizu jauna gure eskaintza, bete gaitzala zuganako maitasunez eta elkar dezaigula betiko biziarek zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jakoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematera jauna, aita guztiz, santu, jangoikoan guztidun beti ireko horri. Ona zeralako egin zenuen gizona, eta bere erruz batuta zegoena, erosi egin zenuen erruz beterik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aineguek zure haunditasuna goresten duten, espiritu doan zuen zure ospea goratzen, goiko indarrek zuri auspez agorra egiten, ostasun berak baititu zerutan guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere, gure kantu gotxak. Santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogiatu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, ahatza zuen eta jan guztio kontatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kamizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztio kontatik,
zure semiaren heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salamenaren kabeza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu dituzulako, eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan, eramazun maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta dizkizot guztiekin batean. Gogoan izan jauna izteko itxaropenean joan gure sendeak eta hildako guztiak, bereziki Alberto eta Arisola. Arritzazu zure aurpegilaren argitan, erruki zaizkituaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Kangoikoaren Ama Maria Kobaltsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean horrez eitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jagoeko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztiak gizarti eta gizaldi guztietan, salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santo izan bere zure izena, etor bere zure erreinua, egin bere zure gainara zeruan bezala horrean ere, emaiko zure gurutako ondia, barkatu gure ezorrak, guk ere gure ezorrei barkatzen dien ezkero, eta ez dutetan eraman, baina atera gehitzen zuzen. Atera gehitzen zuen jauna, gaitz guztietatik emain duzu bakera gure gurutan, zure errunkien eskertekakotik garri bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionari utxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zainot dela. Jesu Kristo gure jauna zure eskala apostoluei bakea uzten dizuen bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiuzu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman dure emaitu zure bakea ekarri. Tangoikoaren bendotxa, zuk eltzen dezuduneko pekatua, eta jauna. Ona hemen Tangoikoaren bendotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zorion suak jaunaren mainamenduak. Jauna, ez da izunion, etxera santzeko, baino santzeko.
egin dezakun otoituz. Sakramentuaren duen santuak harturik, apalik eskatzen dizugu jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko agindu zuen eukaristia honek, hauti bezala, gugan maitasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren